Marea Urdinaren ekimenez eta Azpeitiko udalaren laguntzaz piktogramak jarri dituzte herriko bosteraikin publikotan. Helburua argia da, hitzezko hizkuntza ulertzen ez dutenek edo ulertu ezin dutenek guneak zertarako diren interpretatzeko gai izatea. Udaletxean, igerilekuan, San Agustingo Parke estalian, emakumen txokoan eta Basazabalen jarri dituzte piktogramak. Sustatzaileek azaldu dutenez, Azpeitia da Araba, Bizkaia eta Gipuzko osoan udaleraikinetan piktogramak jarri dituen lehen herria. Proiektu hau sortu zen 2019 urtien. Azkenien, bueno, Marea Urdina sortu zanien eta helburu bezala, Azpeitiarran, kasu honetan Azpeitiarran inklusioen alde egiteko elkartea bezala, bueno, bai, irisgarritasune, bai, pentsatzen duela inklusioareko erramit, bueno, giltzarritako bat, eta irisgarritasune ulertuta, ba, igual nik zot, aspektu osuen, hau da, irisgarritasun fiziku eta irisgarritasun kognitibue. Kasu honetan, piktogramen erabilerak irisgarritasun kognitibue alduntzen du, ez? Ba, hau da, jendiek ez duenak ulertzen hizkuntza edo hizkuntza ulertzeko gaitasuna ez daukenak, ba, nolabait, ba, gauza abstraktuei edo, kasu honetan, edifizioei, ba, bere izena emateko erabada, ez? Eta orduan, ba, bueno, ulergarri izateko, ba, herrie, bai, dagantzat, bai, bai, osin biztadintzat. Bueno, ba, Marea Urdinaren aldetik, ba, eskerrak eman Azpeitiko udalai, bai, hasieratik proiektu hau eskuzabalik hartu zuelako eta aurre emateko konpromisukin, nahiz eta 2019an izen, ba, holako gauz bat seinaletik aldatzi herri baten barruen ba, dauken konplejotasunea ikusita, ba, bueno, nik uste, ba, ezte behetzi eta aurre jarraitu dute, eta gaur degune, ba, esan lehikena, ba, martxan hasi dela, ez? Eta, bueno, ba, zentzu hortan, uraldetik eskerrak eman, udalai, ba, indizkerretasunea eta inklusioen alde egiten nahi den esfortzu batik. Marea Urdina sortu zanetik, bai, aniztasun funtzionala duten pertsonen bizi kalitate mejoratzeko hainbat proiektu aurre eman ditugu. Adibidez, ba, Barrakatan musikan ordutegile moldatzie, baita ere aniztasun txartela, edo baita ere ba, aisialditako ekintzatan ba, ordutegi bereziek. Proiektue lehenengo fazin da, 6 udal eraikinetan jarri ditugu piktogramak, eta bueno, asmu da, ba, bueno, ba, hori aurrera jarraitzi honekin, eta bueno, ba, beste udal zenbait udal eraikinetan ere ba, piktograma hauek jartzie. Gero, ba, horrengo fazi izango litzeke, ba, udalan agestin eraikinen ba, bueno, baitare gonbidapena pasatzie batik piktograma jartzen juteko, eta baitare, ba, bueno, ba, herriko saltoki txikitek edo tabernatan baitare, ba, bueno, hundita ezen, ba, bizkena, ba, piktogramak behaien eskaparetetan, oatietan txertatzen. Baitare, eupau, ba, igerilekuen ere, ba, irisgarritasuna hobetzeko, ba, baitare, ba, jarri ditugula piktogramak eta itxuentzako seinalizazio berezile. Bueno, hau pauso txiki bat besteik ez da, jungo gea pixkenaka ba, proiektu berriek aurrea ematen, guza balduta gaude horta, eta eskerrak ema, Marea Urdinari baitare, ba, bueno, ba, proiektua guri aukesteatiken eta aurrea emate aukeri emateatiken, egiten lan guztiatiken, eta bueno, ba, gu hemen egongo gehala, ba, bide berriak jorratzeko eta bueno, ba, bai aniztasun funtzional duten pertsonen edo autismoa duten pertsonen bizikalitatea hobetzeko ba, bidi egiten.